Nerea Gurtxaga naiz. Ni Gorka Gurtxaga. Eta nahi Arribagea. Eta, bueno, nerea txikitatik ibili izan da dantzan. Ni pixka berandugo hasi nintzen. Bueno, zuk berak Londresen ikasi zu, nik Bruselasen, orduan biok ibili gara dantza mundun, baina inoiz elkarrekin ez. Bata bestea ikusi dugu dantzan, gutxi, eta elkarrekin dantza egin estudioan sekula ez. Eta, bueno, nahi izan genuen estudioan batea egon, lana elkarrekinin, eta hortan txegia, bi aste hauetan. Bai, batez ere. Nik esango nuke ez dugula aukerarik eduki azkeneko urtetan, ze batea onda leku batean, bestea bestean, eta, bueno, beti bromeatzen edo esate genuen, zeo zein marko egu elkarrekin, ezaki zerbait logikoa edo irutze zitzaiten. Gero hain aigea ariketa ezberdinak proposatzen bata bestea, eta bia pixka murgiltzen ariketa hoitan, eta holaxe. Dakau asmoa udatik aurrea gure koreografo batekin lan egiteko, gure bion zautzen dugun lagun bat da. Lan azkenean, dantzariak beti iteute koreografiantzako lana edo. Eta gero kolektiboki ere baita lan egin daiteke eta hola. Baina igual interesatu zitzaigun pixkat hori aldatzea, ez? Dantzariak izatea koreografoari eskatzen diotena egiguzu pieza bat guretzat. Yeah.